Gipuzkoan lehenengo antolatzen hasi zen azoka da bera, eta aurten 27 postu etorriko dira. Meguaz oraindik gertuen dauzan produktetatik hasita, Gazta eta Sagardo izan aldan bezala, pixkat urrutiagoko produktetatik, urrutiagotzen guazen produktutara topatu aurko dira. Barazkiak, ogiak, eztiak, eta igual Gipuzkoatik kanpo topatu bat ditugunak, olioa, ardoa, gozo desberdinak, piperrotxa eta horrelakoa bezala. Azokari gu garrantzi asko ematen diogu, baserritar bezala ere guretzako pixkat jaia izaten da, eta herritarrakin harreman zuzena edukitzeko aukera ematen diogu. Beraiek ere usten dute aukera hori apreziatzeko aukerek baliatuko dutela, eta pixkat gurekin harreman zuzena eduki, gure lana nola egiten dugun ikusteko aukera izaten dute, eta gure produktua nola lortzen ditugun ikusteko aukera. Eta gure aldetik azken baten gure produktuak jaten dituen pertsonekin harreman zuzen hori oso eskertzekoa da, azken baten ez da bakarrikan konpentsazio ekonomikoa bakarrikan ikusten azoketan. Pixkat balorazio hori, zure produktua eta zure lanaren balorazio hori asko eskertzen da. Produktu guztiak ekologikoak izango dira aipatu nahiko nuke, eta azokaz gain hainbat tailer ere izango dira goizean zehar, bat sendabelarren tailerra izango da, bestea gozogintzako tailerra, umiekin urtero egiten den gaieta tailerra izango dena, eta aurten pixkat tailer berezi bezala baratza tailerra izango dugu. Lusail bat prestatuko da, eta bertan momentuan baratza bat landatuko dute umeek. Aurten jaingo zenez izango da laugarren edizio hamabostaldina, Goierriko bizitza eta nekazaritza ekologikoaren laugarren hamabostaldia, eta azkeneko lau urte bezala hasiko da, esan den bezala, perigin, zerengo perigin, eta horrengo biasetan zehar egingo zenbait egintza. Labur aipatu behitu bezala nahiatzen egingo beha, eta orduan perkauta guztio lau herritan, Zerain, Zaldibi, Ordizia eta Kaunen lau hitzaldi, eta gero beste hiru tailer kursuaz. Eta hitzaldi izango die Inausi eta Nolain, Xabierrak izok emango duna. Euskal Herriko Sendabelarrak Maialen Sarasolak emango duna hitzaldi baita. Urriko izango da zergatik kontsumitu produktu ekologiko, eta azkenengo izango da hitzalditakoa las eléctricas entre el dominio de la electricidad. Eta eroia bukatzeko kursioak eta zertaz jungo dien, egingo da, lehen esatea bezala, aurrena hitzaldi bat Xabiak izok emango do teorikoa, Inausi eta Nolain, eta horrengo izango da praktikoa, Inausi eta bere basearen ikarena. Nola prestatu, urrengo tailerra izango zen nola prestatu kontserba ekologiko, eta bukatzeko Zerainen bertan egingoan larunbatetan zehar, urriko larunbatetan zehar, sukaldaritza makronutrikako tailerra. Ni pixkat Zerainen aldetik azaldukoet, guretzako zer dan azoka hau, Mirianek esan du bezala, ez da hauntzan gaberdiko ez dula 19 urtez azoka ekologikoa Zerain bezalako herri txiki batian egitea, eta baina dela 19 urte erabaki izana ekologian alde apustu egitea eta herri apustu bihurtzia, baina ez da. Eta, gu saiatzeke urtero, herri ikuspegi hortatik zerbait erazten azoka. Aurten, Jose Mari Tellerien erakusketa, hemen bertan egongo dana. Baita ere Atxalko bizikleta, korrezko bizikletana, ikusten dugu, jendeak teknologia berritzaileen alde egiten apustua, baita ere biomasan erabilera
etorkizuneko energia berriztagarri bezala eta herri proiektuekin erabat uztartzen dana. Eta baita ere, aurten berrikuntza bat izango dugu, lehenengo aldiz zerainen egindako sagardo ekologikoa ere edukiko dugu jendeei probatzera emateko. Eta gero, guretzako ere oso garrantzitsua da handiak bi gauza bintzat, ikastaroak eta hitzaldik eta horietaz kanpo, bat da baratza ikastaroa emango dana egunian bertan, igandian bertan, baratza bat nola sortu eta zalantza dazkan guztiai argituko zaio baratza ekologikoa egiteko bidea eta errestasunak eman. Baina hori lotu nahi izan dugu azkeneko urtetan herriko eskolak egin du baratza. Ze guk ulertzen dugu 2016aren proiektua kultura, gure harremanen bizitza ulertzeko eraren eta mundua ulertzeko eraren proiektu bezala. Kulturaren zentzu zabalenean ari gera lantzen Europako hiriburutza eta beraz hemen egiten den lana, zerainiko lan hau eta hau bezalako azokak bete-betean sartzen dira gure kulturaren eta bizitzaren ikuspegian. Orduan, kasu honetan, San Juan Baleontziaren proiektua ezagutu ahal izango da, zeraingo azoka ekologikoan, igandean, eta bertan izango da San Juanaren maketa historikoa. Itsasontzia zer izango den, zehatz-mehatz zientifikoki egina erakusten duen maketa Gipuzkoako Soziedade Ozeanografikoko modelistek egina museoan ikusgai egongo dena, primizia bezala eta esklusioa bezala eta aurrerapen bezala hemen ikusi ahal izango da azoka honetan lehenengo aldiz. Eta bestetik, Jakobak esan duen bezala, hemen egongo da ikusgai itsasoaren lagin bat edo muestra bat Albaola elkartearen ikuspegitik, eta oso lotua dago hori San Juan Baleontziarekin lortu nahi dugun helburu horietara. San Juan Baleontziarekin 2016ko proiektu erraldoi horretan lortu nahi duguna da Euskal Herriari ikuspegi itsastarra ematea.